Logroñoko seminarioko murala egiten ari zelarik, Artetak bosetoak eman zizkion Bastidari. Paperean margotzen zuen lehenik, gero muralean pintatuko zuen ura. Txikian egin, gero handian egin beharrekoa. Boseto horietako askorekin geratu zen Bastida. Bastidak, ohitura zuen Artetaren margoetako zenbait indalezio Prieto, politikari, sozialistari igortzeko. Ama Virginiaren irudiak eta izaten ziren, erlijiozkoak. Bazekien Prieto agnostikoa zela, eta ez zuela sinesten gauza horietan, baina horrezegatik, beragatik bidaltzen zizkion. Badakidanez oso gustuko duzula Artetaren lana, bere kuadro hauxe igortzen dizut zure gozamenerako. Mota horretakoak izaten ziren gutunetako hitzak. Bien arteko jolasa zen, bata monarkikoa izanik eta bestea sozialista. Prietori grazia egiten zion Bastidak bere fedadun bihurtzeko bizitza osoan egin zuen ahaleginak. Benetan estimatzen zuen ahalegina, eta batez ere estimatzen zuen arkitektoa. Bilboko udalean ezagutu zuten elkar 1916an, Prieto zinegotzi legez sartu zen urtean. Lagun egin ziren eta egitasmo ugari egin zituzten elkarrekin. Prieto lehendabiziko aldiz erbesteratu zenean, 1917ko grebaren ondorioz, badirudi Ricardo Bastidak jarri zuela kontaktuan, Ondarroako arrantzale batekin. Hark aterako zuen Bilbotik eta eramango zuen Donibane Lohizunera.